33 herriren garria jasotzen dugu, bai? 4 redakzio dekoguz, bata dau Bermion, beste bat Berniken, beste bat Markinan, eta beste bat Mutrikun, eta guztire lantarien 11 gara. Hemen baten batzu badauz. Informazioa ematez gain, kazetari idazlearen puntuare txertatu daite. Ikuspuntua txertatu arren, objektutasuna mantendu da. Bai, hori da. Horra bizek lotuten dauzkaro. Besterik? Iritziak estanaz, komatxo artean adierazi behar. Iritziak, eta gero amaieran ikusko dugu ere bai, agenda, ez? Agenda kulturala, eta zerrauen, eskualdeotan, eta politiko. Garen horri zen, ze testu mota ikusten dugu. Iritzi izango zanez, kronika bada? Albizti ez, ez? Kasunetan, bi albizti. Objektibotasuna mantendu behar da. Albiste baten normalen idazliek ez dugu beren ikuspuntu etxertatzen. Albiste izen bihar da totalmente objetibo. Hau da, zuk kontetan duzu, zuri esaten dutzuena. Zuk zure ikuspuntuen ez dozu txertatzen testuen alari. Bai, zuk erabaki zeinke albiztie zein ikuspuntutik edo jorratu, nogaz berbae, nogaz kontraste informazioa, Izenagaz agertzen dira, horre dire, iritzi artikuluak zutabeak dizetragun dago, zutabe egitek egiten dabez, gure kolaboratzaile dire, azpien bat edo bi zantzen da. Etxean jasotzen duzu, ez da? Arpidetza bidez funtzionatzen da, bai? Bakizu hartzen arpidetza? Susposinoa, hori da, bai? Orduen zu emoten duzu izena, foto bat horreintzen dautean, eta etxean jasotzen duzu peridikoa.